bateak Lurramak laborantza herrikoi eta iraunkorraren bestandiak eta gaur hemendik eskainiko dizuegu gure saioa, baina itzinetik aktualitateari egingo diogu tartea. Alexis Jouret atzo Baionako auzitegian izan baitzen. 2024ko ekainetik desagertuta dagoen Loxakelo urruñarraren senarra beste emakume bat eraso izanagatik epaitu dute. Asteragoaz. Alexis Jouret Baionako auzitegian orzegun untan, Louis de Foix liseoko lankide batek, emazte batek, salaketa eman zuen bere kontra, tentsio egun batean, Alexis Jouret eskuak lepoan eman zizkiolako, ito nahi izan balu bezala. Il est venu sur elle, il a juste posé ses mains, c'est très bizarre parce qu'il était calme, il a posé ses mains autour de son cou sans serrer, et il lui a dit « Calme-toi Marianne, calme-toi ». Egun hortan berean emaztean, biktima gaizki sentitu zen, geroago gaizkiago, Alexis Jouret, Loxakelo urruñarraren senarra baita, 2 hilabete geroago, iazko ekainean desagertu zen, eta geroztik neorkestaki nun dagoen, ez eta zer gertatu zitzaion. Alexis Jouret preso dago behin-behinean, Loxakelo arek hiltzuelakoan, geroztik lankidea gaizki dago, ura ere, biktima izan zitekelako. C'est ce qu'elle se dit, qu'il aurait pu serrer ses mains et qu'elle aurait pu être étranglée. C'est ce qu'elle se dit. Voilà. Atzoko epaiketa ateak etxirik egin zuten, biktimak galdeturik, akusatuaren defentsak ez du ulertzen zergatik ez duen salaketarik aurkeztu urte batez. C'est une poursuite qui est totalement artificielle. Salaketa eta akusazioa artifizialak dira, beraz hobe auzia ateak etxirik egitea, auzi mediatikoa baita, akusatuak dena ukatu du, afera bizpairu hilabetez bukatu dute, olako kasuetan 10 bat orrialde daude, hemen 10 aldiz gehiago akusatua erruduna izan dadin Alexis Jouret leitzen baita. Cette procédure, elle est utile au dossier principal. Abokatu honen ustez afera honek bakarrik balio du gai nagusia, akusazioa handiena indartzeko, Alexis Jouret ez du sekulan arazorik izan justiziarekin, atzo dena esplikatu zuen, nolako harremana zuen emazteekin. Prokuradoreak, akusatuak bete beharko ez duen 4 hilabeteko presondegi zigorra eskatu du, epaia azaroaren 20an jakinen da. Arratsaldeon berriro ere aipatu dizuegu Lurramaren edizio berri bat abian daia da 20. edizioa, gainera urtero hemendik 25.000 lagun inguru pasa ohi dira azoka ederra tokiko produktuak erosteko, hitzaldiak, animazioak eta bazkari herrikoiak hemen biarritzeko irati erakustazokan, aurten gainera Euskal Herria ohoretan eta beraz 7 probintzietako sormarkak eta produktuak ditugu presente. Saio berezia gaur hemendik eta erreportaje berezia ere bai, Elena Ager aurtengo Lurramako gazamarekin, bidarraitarra duela 3 urte instalatu zen Baigorrin, sagar ekoizpenean eta bertan izan da, bertako etxaldean izan da, Jurre Bidegain lankidea. Asteragoaz. Lurramaren 20. edizioa hasi da ostiral goiz honetan, batzuentzat lehen aldia, Arabako Errioxako Arno ekoizle hauentzat bezala eman dezagun. Gu Euskal Herriko produktua gara, egia da ez dela erraza, merkatu hontan sartzeko Frantziako influentzia gaitik, baina badago lan egiteko, bai. Nik uste dut falta dela Arabar Errioxa marka egitea. Euskal Herriko jendeak, bai hegoalde eta bai iparraldeko jendeak identifikatu gaitzala Euskal Herriko produktua bezala, eta egin behar dena da Arabar Errioxako edo Araba produktuak goitu. Florian Senpertarra da, ura ere, lehen aldikotz izan da Lurraman. Maite dut edan, saganoa, eta pixkanaka egiten dugu etxean, eta ora. Batzutan bada, sagarnoa mikatza, azukrea edo zurian olakoa da? Azukrearekin pixkat, jendea maite du azukrearekin pixkat. Lehen aldia ere, sagarno egilean taldeunentzat, Euskal Herri osoko sormarka sortzen ari dira. Edarietan lehen sormarka izango da mugazka indikoa eta bateratua. Eta erantzuna noiz izango den, gustu handiz esango nizuke jakingo banu, baina espero dugu lehenbailen iristea. Denbora da gai honekin gabiltzala eta gustatuko litzaiguke lehenbailen ere, prozesu hau itxi ahal izatea
eta Nafarroaren sarrerarekin ere lanean hastea. Merezi du lehen aldiz eta bigarrenez eta beti etortzeak eta merezi du bi aldetatik, ez? Ni etorri naiz bezero bezala eta espazio honetaz gozatzeko herritar bezala, baino baita ere laborari bezala, aurten bezala, 2019an egon ginen ere. Eta laborantza herrikoia deitzen dugun eredu horren defentsan Euskal Herrian dagoen esponenterik handiena daukagu Miarritzen ematen den festa hau, ez? Segurenik Lujamaren loreek hasiak ereiten dituzte eta 20 urtez laborantza iniziatiba berri batzu sortu dira aintzinekoen inspirazionean. Orduan Lujama bera formatua azoka ororen buru oartzen gira sobera buru austerik gabe hor eskaintzen dugun formula marxa dela eta jakasta baduela eta beraz zendako aldatu. Baina negia da laborantza sailan, ikusten dira laborari sektore edo sail edo elkarte berri batzu sortzen, ez dakit nik hor landare egintzan adibidez, aurten presentatu dugu erriko garagarra eta garagardoa eskaini izan entzela Lujaman, horra filier berri bat plantan muntatu dena. Eta zuek ere Lujama ez baduzu ezagutzen, zuen lehen aldia izaten alda igande arratsa arte. Elena Ager, Baigorrin instalatua duela 3 urte. Eta intzin 10 urtez baratzegin zan partzuer Garroko etxaldean. Baigorrin instalatu niz sagar ekoizpenean, jateko sagarrak ekoizten ditut. Jakinik hemen Euskal Herrian fruitu biziki guti ekoizten dugula eta nola zinez gogoa sartzea hemengo elikaduran eskaz dugun filiera batean. Biharko laborantzari buruz aurten hausnartu nahi duen Lurrama laborantza azokako gozama da Elena Ager. Arbolaren gustuak gidatuta proiektu berri bat abiatu duela 3 urte. Eta hasi baino lehen ere Ipar Euskal Herriko beste hainbat laborarik bezala, laborantza lurrak aurkitzearen zailtasunari aurre egin behar izan zion. Hori realitate bat da, naizta hemengoa izan, esperientzia anitz, alaike, zailtasun handia izan da. Hektara bat terdia txamaitea, beraz pentsa gehiago behar duzularik. Hori izan zen oztopo zailtasun handi bat, eta gero desafio teknikoa zenta egiten dut zerbait hemengo jendeak ez dutena bat ere ezagutzen. Beraz baduzu beste begirada berezia, pixkat bakarrik senditzen zira zure desafio tekniko horrekin, eta egia da sagardietan lehen landaketa eta lehen fruituaren artean gertatzen direla 2 urte. Beraz sosainitz eman behar da, lehen sosa sartu haintzin. Horrek egiten zuen alaike zailtasun anitz, baina urtean 3 urteren buruan usta polita izan da, salmenta hor da. Orain ari naiz berriz arnasa, nire buruan nire segurtasun gehiago, orain egeskiago gibelari soin eta pastu da. Zinez nuen tokiko elikaduraren ekoiztearen gogoa, zinez horrek nahu animatzen. Beraz, salmenta zuzena ipatzen dutalarik da zirkuitu labuja. Bahne dira salmenta zuzena, merkatu, ama, pistorio, baina ere magasinak eta kantinak. Beraz, azkenean, ajera una. Bihar ere laborari lemapean iraganen den Lurramaren arira, etorkizuneko laborantzaren eredua hausnartu duelenak. Pentsatzen dut usaiazko filierak beharrezkoak ditugula. Nahi ditugula etxalde anitz atxiki gure lujaldean, zenta dena hori lotua da. Bai gure paisaiak, gure erriko biziak, gure jateko manerak, zinez hori da beharrezkoa. Baina baditugu gauza berriak ere asmatzekoak, anitzek usteko bide hartia dute, eta zabortxaz usaiako segi da modeloan eginen, beraz berda teaideki beste jendeak, bai familiatik kanpo, bai berda kanpotik heldu direnak ere, arlo desberdinak ere ekoiztu behar ditugu, beraz nire ustez dibertsifikazioa zinez biharko desafioa da, eta lortu jendea instalatzen. Eta salto hori eman baino lehen? Niretzat ezinbestekoa dena da formatu. Formatu, ari zan,
egin sasoin bat, sartu mundu hortan. Horrek du eginen, jada ofizioa maite duzula seurtzatuko zaituela, zenta zaila da. Eta behin ari zan eta gakoa izanen da borroka individual horiek ez individualak ustea. Eta hori da gizartearen gain, berdugu lortu kolektiboki motivatuak eta formatuak diren horiek lor dezaten. Anitz desesperaturik usten ditugu joaiten eta desafioa erraldoia da, gure txaldeak mantentzeko, usten duten guzi horiei segida emaiteko, berditugu motivatuak diren horiek lagundu. Oztopoak oztopo Elena Agerrek lanean segituko du tokiko elikadurari bere ekarpena egiteko denen gozamenerako.